Eguerdion, fededun maiteok. Ongi etorriak Jesusen jokaera gogoratu eta eskertu nahiez, Arantzazura etorri zeraten guztio. Ongi etorri beroa. Ongi etorria baita Segura Irratiaren bidez, gure otoitzaldi hortan parte hartu nahi duten guztiei. Ongi etorriak. Denok abiltza bizitza beteago baten bila. Bizitzaren zentzu sakona baten bila. Dena jakin eta garbiago ikusi nahiez, gertaeren arrazoiak ulertu nahiez, ongiaren eta oraingoaren eta gerokoaren arrazoiak ulertu nahiez, eta agerpen eta presentziaz betea dagoela giza bizitza ikusten dugu. Ageriko presentziak batzuk, urrutiko presentziak askotan. Ta ez egote eta ez izate eta ausentziaren itxura hartzen du batzutan presentzia horrek. Aldentze itxura, oroipenaren eta beharraren itxura. Hala izan zen, Jainkoaren presentzia garai batean. Baina Jainkoaren presentzia korputz ukigarria gertatu da gure historian Jesusengan. Oroitzapenaren bitartez egiten dugu topo orain Jesusekin. Batez ere Eukaristian bere gorputz odolak jaten ditugunean. Jainkoaren presentzia hori eskertu eta ospatu nahi dugu gaur. Kanta dezagun gure esker ona, gure ondoan jauna egon zaitez beti abestuz, zutik jarrita. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure Zera jauna zure hartzain, eta gozure hartade. Nora ezean ibiltzen gera, ardigaxok zugabe. Nora ezean ibiltzen gera, ardigaxok zugabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. arreba eta nahiok bere burua guregatik eman eta gure janari egin zaigun kauna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gure ospakizunari hasiera ematean jar gaitezen pozaren sintonian. Berri dezagun gure sinismena eta Jainkoaren bihotz errikutsuari diogun miresmena. Jesus jauna, bekatariak maite dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, behar zuen artean presente egiten zarena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gizakiogatik bizia ematen duzuna, erruki jauna.
seguruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza. Aintzat, aintzat zenuetan jainko mari, bakean lurrean gizonari. Denok. Haintza zenuetan jainko mari, bakea lurrean gizonari. Eta bakean lurrean haren gogoko gizonei, baina handita eder zaitugulako, gorazun bedenkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Haintza zuri jauna, eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinatean jarri zaudezu, erruki jauna. Haintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Haintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zutik odoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, sakramentu harrigarri honetan zeure eriotzaren oroigarria utzi diguzu. Egizu gorets dezagula fede biziz zure gorputz odolen misterioa. Geuregan zure erospenaren ondorenak suma ditzagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Garaile datorrenari abegi eta harrera maitekorraren ogia eta ardoa eskaintzen dizkio Jerusalengo erregeak. Elkartasunaren janaria, hala esango digu hasiera liburuak orain irakurriko dugun zati horrek. El sacerdote del Altísimo reconoce y alaba al Dios que dio la victoria a Abraham, y este hace suya la alabanza, reconociendo que su Dios es
el mismo a quien venera Melquisedec, sacerdote cananeo. Escuchemos del libro de Génesis. Hasiera liburutik. Egun haietan Melquisedekek, Xalengo erregea, ogi ardoak atera zituen, goi-goiko jainkoaren apaiza baizen, eta Abraham bebenkatu zuen esanez. Goi-goiko jainkoak, zerulurren egileak, bebenka dezala Abraham, eta bebenkatua izan bedi goi-goikoa jainkoa, zeure etzaien garaie egin zaituelako. Abrahamek harrapakin guztie amarrenak eman zizkion Melquisedeki. Jaunak esana, Eskerrak apaiza zara behin betiko, ogi ardoak eskaintzeko. denok. Apaiza zara betiko, ogi ardoak eskaintzeko. Ona jaunak nire jaunari esana, eseri nire eskuinean, zure etxaiak oinorki jartzen dizkizudan bitartean. Siondik zabaltzen du jaunak, zure errege makilaren aginpidea. Benpera izazu guduan etxaia. Apaiza zara behin betiko, ogi ardoak eskaintzeko. Zu nagusi garaipen egunean, santutasun diztinaz, gaztetasuntza datorkizu, egun sentiaren altzotik. Apaiza zara behin betiko, ogi ardoak eskaintzeko. Eukaristiaren ospaketa jaunaren heriotzaren oroigarria da, berriz etorriko den arte. Gure historia bere hilkortasunetik askatua izan behar da eta jainkoaren erreinua bihurtu. Cada vez que coméis este pan y bebéis del cáliz, proclamaréis la muerte del Señor. Hala esango die San Pablo Korintokoei. San Pablo apostolua Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, jaunogandik hartu nuen nik, neure aldetik zuei eman dizuedan hau. Jesus jauna saldu zuten gauean, ogia hartu eta ezkerronezko otoitza eginez, zatitu zuela eta esan. Hau nire gorputza da, zuentzat emana. Egizue hau nire oroigarri. Afalondoan gauza bera egin zuen kalizarekin, esanez. Kaliza hau itun berria da, nire odolaz sinatua. Egizue hau edaten duzuen bakoitzean, nire oroigarri.
Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzue, ura etorri arte. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. Ondasunen banaketa aberatsak, Jesus gure artean dabilela adierazi nahi luke. Bera oso osorik eman zaigu bezala, guk ere geure ahaleginak eskaini beharko genizkioke anai arreba bakoitzari, elkarte zuzen eta anaikorra sortzeko. Ez genuke inoiz ere ahaztu behar, Jesusek esan diguna. Emaiozue zeurok jaten. Hori entzungo diogu Jesusi irakurtzerakoa zen evangelio hontan. Zutik jarri eta kanta dezagun aleluia. Denok aleluia. Ogi bizia zerutik jaitxia, dio jaunak. Ogi honetatik jaten duena, betirako biziko. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek jainkoaren erreinuaz hitz egiten ziren, eta sendatu beharra zeukatenak sendatzen zituen. Eguna bazikoan, eta 12 etorri zitzaizkion, esanez. Bidal ezazu jendea, doazela inguruetako auzo eta herrietara, eta bila dezatela ostatua eta jatekoa. Hau, leku bazterra da eta. Jesusek esan zien, emaiezu ez zeuek jaten. Eta haiek erantzun, ez baituko 5 ogi eta 2 arrai besterik. Geurok joaten ez pagara, jende guztia honentzako jatekoak erostera. 5.000 gizon baiziren. Jesusek esan zien bere ikasleei, eserrara zitzazue 50 marnaka. Hala egin zuten eta denak eseri ziten. Jesusek 5 ogiak eta 2 arraiak harturik, begiak zerura jaso
eta bedinkapen otoitza haiengan egin ondoren, zatitu zituen, eta bere ikasleei eman zizkien, jendeari banatzeko. Jan zuten denek ase ziren arte, eta gelditutako ondarrekin 12 saski bildu zituzten. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna, Kristau senideok, gaur Corpus Christi, Kristoren gorputz odol santuen jaia, jaunaren presentzia gure artean, gure aurrean ogi eta ardotan agertzen zaiguna. Pazko garaia pasatzen, Pentekoste egunarekin bukatuz, joan den igandean Trinitate Santua, Jainkoaren misterioaren jaia, eta gaurkoa Jesusen presentzia sakramentua. Alderdi asko ditu festa honek. Baina entzun dugun evangelioak argi ematen digu jai honek adierazten duenaz gaur egun gure fede bizitzarako. Entzun dugun Lukasen testuan, Jesus Jainkoaren presentzia erruki horraz hitz egiten ari zaio jendeari. Jainkoa gertu dagoela, alegia, maitekor eta salbatzaile. Eta hau hitzez eta egitez. Sendaketak, hurbiltasuna agertuz, pobre eta zokoratuengana hurbilduz, eta jendea atzetik doakio. Eta eguna hiltzear doalarik, babes eta janaririk gabeko leku batera iristen dira. Eta ikasleak larritu panorama ikustea. Zer egin egoera hartan? Bidal ezazu jendea inguruko herrietara babesa eta janaria topa dezaten. Esaten diote Jesusi. Eta Jesusen erantzuna, eman zuek jaten. Gu gara ikasle haiek. Mundua nola dagoen ikusten dugu eta zer nolako beharrak dituen. Esan dezakegu janaria eta babesa faltan dagoela. Lehenbizi maila materialean dudarik gabe, jende asko bintzat. Inoiz baino mundu aurreratuagoan bizi gara, baina zenbat goze eta anparo falta. Ez bakarrik goze materiala, sabela ezinbetea, baita beste maila askotakoa ere. Hemendik hasita, Europan mendebaldean ez da gozerik, tripa betetzeko adina badugu, eta soberan gainera, baina bada bestelako goze handia ere, bizipoza falta, nondik nora goazen ez jakitea, dena daukagu eskura eta ez dakigu zertarako, inoiz baino informatuagoak eta ezin asmatu gizakoiagoak izaten, sare sozialak ugari eta aldi berean bakardadea zabalduz eta sakonduz doa gure artean. Inoiz baino adelantu handiagoak, zientzia, teknologia, adin artifiziala, baino babesik gabe sentitzen gara askotan.
datorkigunaren beldurrez mundua nola doan ikusita. Eman zuek jaten, esaten digu Jesusek. Eta guk ikaslaiek bezala, ikaslaiek esan zien, jauna, ez daukagu bost hogei eta 2 arrai besterik. Eta guk ere antzeko gauza esan dezakegu. Jauna, begira nortzu garen, eta zenba garen, gero eta gutxiago. Eta zein adinekoak, gazte gutxi gure artean. Ikaragarria den mundu honek dituen beharrak asetzeko, ezinezkoa dugu. Eta Jesusek, ekarri zareten eta duzuen apur hori. Entzun dugu, Jesusek 5 ogiak eta 2 arrainak harturik, begiak zerura jaso eta bedinkapen otoitza haiengan egin ondoren, zatitu zituen eta bere ikasleei eman zizkien jendeari banatzeko. Jainkoak guk garen gutxia besterik ez du behar bere salbazio lana egiteko. Askotan, munduak duen gozea eta anparo eza guretik konpondu nahien gabiltza. Guretik hasita eta geuretik emanez bakarrik, geure esku balego bezala. Noski ezinezkoa zaigula, ez gara leloak. Baina Jesusek gu garen gutxiarekin egin nahi du bere lana. Biziogia eman eta babesa eske. Kontua da gu garen gutxi hori bere esku jarri beharra daukagula. Berak egin dezan, geure bitartez, baina bera da egine. Eta testuak dio, jan zuten denek, ase ziren arte. Eta gelditutako ondarrekin 12 saski bitu zituzten. Guk ere jan egiten dugu, guk jarri eta Jesusen eskuetan utzitako horretatik. Eta denok geratzen gara aseturik eta babestuta. Horretara deitzen gaitu Jesusek, bere apostolu izateko, horrela gainera. Bere eskutan utziz, gure gutxia. Berak bedinka dezan eta jendetzari emateko, mundu hori emateko. Guk hori ezin dugu kontrolatu, hori da gure tentazioa. Guretik eman eta kontrolatu, zenbateraino. Zehaztu gainera, honela, beste era batera. Utzi egin behar diogu Jesusi, berak guregan egin dezan. Guztien onerako, guztien mesederako. Eta denek jan zutela dio evangelioak. Kostentzan zaigoak sinistea, baina fedez egiten dugu. Gaurko jaian ospatzen dugun eukaristiak, Jesusen presentziak gure bizitzan sartuz eraldatu egiten gaitu, besteen alde janari eta babes izan gaitezen. Gu gera besteen janari, Jesusen eskutatik pasatzen baldin bagara. Horrela bihurtzen gara bere testigu hitzez eta egitez batez ere. Eta zer izango da, ez dakigu. Nola izango da, ez dakigu. Baina fedez, berari esaten diogu, jauna, janaretu gaitzazu zuk. Geure mundu zailuntan, zure testigu izan gaitezen. Ospa dezagun bere benetako presentzia ogi eta ardotan, bere gorputz eta odolean. Eta bere presentzia guregan,
eta gure bitartez mundu honen erdian. Zutiturik egin dezagun geure fedearen aitormena. Sinisten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten dut jauna, Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Eukaristiak elkarren senide egiten gaitu. Eta horrek esan nahi du, gizon emakume guztien beharrak geure behar bezala hartu behar ditugula. Egin dezagun otoitz guztien alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gure senide behartsuenen alde egigun otoitz. Guztiek gizatasun osoan bizitzeko behar dutena izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Behartsuen zerbitzuan lan egiten duten pertsona eta erakundeen alde, aspergabeko lana egin dezaten pobreen duintasun maila jasotzeko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristian lehenengo aldiz parte hartzen duten haurtxo eta gaztetxoen alde, sakramentua egiazko maitasun konpromiso izan dezaten beren bizitza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristia honetan bildu garen alde, geure senide eta adiskideen alde, gure gaixoen alde, Eukaristiaren indarrak elkarren zerbitzurako adoretu gaitza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun, ongine izko aita, fedez eta esperantzaz egin dizkitzugun eskariok. Guregatik ogi eta ardu egin den Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Emaiozu honez zeure Elizari jauna, batasunaren eta bakearen doaina. Horien adierazgarri mistikoa baita, ekarri dizugun eskaintza hau, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, haunakan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bere apostoluekin egindako azken afarian, gurutzeko opariaren oroitzapen salbagarriak betiko iraun zezan, bere burua eskaini zizun, pekaturik gabeko bildotx eta opari atsegingarri zure gorespenerako. Sakramentu santu honekin janaritzen dituzu zeure fededunak eta santu egiten. Mundu berean bizi diren gizon emakume guztiak fede berak argi ditzan eta maitasun berak bat egin. Beraz, sakramentu miragarri honen mahaira gatoz, zure maitasun gozoaren beteak aintzatan zure antzeko egin gaitzan. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte. Eta guk ere, aingeru guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santo, santo, santua, iren guztien jainko hauna, zerurra beterik dauzka zure diztira, osana zeruko Beleikatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigan.
sinismenaren misterioa. Ongi ardo aurrematzea, zure beriotza dugu maitortzen. Zur jauna etorri Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera koporatuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irish dezagu. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, salbu izan berri zure izena, etor berri zure errenua, egin berri zure aia, zerua bezanak dute arte. Emaiko zugar, egun horrelako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diego nezkero. Ez gaitzazu ziketen hasian errotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet nere bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizera,
gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogu bakea elkar. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Hona hemen, jaungoikoaren bildotza, Jesus presente gure artean. Hona munduko pekatuak entzen duena, janaria eta babesa ematen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara dituak. Jesus maitea zen azken afaria, bera eman nahirik ardo ta ogia, guretzat zelarik hiltzeko aurrean. Maitasuna zeuka bihotza mentea, urtu zagon beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoena. Apostolueni minez esan die, ni gaur saldua naiz, bihar hilkor naute, aitaren ganako denbora zait bete. Ona orain zenbat zaituztedan maite, urtu zagon beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Eman guzu jauna orain hartu ditugun zure gorputz eta odol baliotsuez aurreratu diguzuna, zure jainkotasunaren betiereko gozotasunaz ase gaitezen. Errege bizi bai zara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain, jainkoaren egintza eta doaia da
gure Jesusen antzeko eta jarraitzaile izan nahia. Prozesiorik ez dugu egingo, baina doai hori eskertu nahi diogu orain, otoitz berezi eta labur batean, Eukaristian gure artean gelditu zaigu Jesusi. Canta corpus santuare, Misterio handia, eta odol santuare, indar salvagarria, gizonon salva gaitezen, jainkoak Aintza honez penpotkandu, Aitari semeari, indar ospetadorezte, biegantik denari, hasieran oraineta, beti ere Egin dezagun otoitz. Sakramentu harrigarri honetan, zeure nekaldiaren oroipena utzi diguzun jainkoa. Iguzu zure gorputz odolen misterio santua ospa dezagula. Zure erospenaren misterioak gugan etengabe nabari ditzagun. Jangoiko eta errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bedenkatua izan bedi jainkoa. Bedenkatua izan bedi jainkoa. Bedenkatua izan bedi haren izen santua. Bedenkatua izan bedi haren izen santua. Bedenkatua izan bedi Jesu Kristo egiazkoa, jainkoa eta egiazko gizona. Bedenkatua izan bedi Jesu Kristo egiazko jainkoa eta egiazko gizona. Bedenkatua izan bedi Jesusen izena. Bedenkatua izan bedi Jesusen izena. Bedenkatua izan bedi haren bihotz jainkozkoa. Bedenkatua izan bedi haren bihotz jainkozkoa. Bedenkatua izan bedi haren odol txit baliotsua. Bedenkatua izan bedi haren odol txit baliotsua. Bedenkatua izan bedi Jesus aldareko sakramentu guztiz santuan. Bedenkatua izan bedi Jesus aldareko sakramentu guztiz santuan. Bedenkatua izan bedi Espiritu Santu poz emailea. Bedenkatua izan bedi Espiritu Santu poz emailea. Bedenkatua izan bedi jainkoaren ama goragarri txit santa. Bedenkatua izan bedi jainkoaren ama goragarri txit santa. Bedenkatua izan bedi haren sortze santu eta garbi-garbia. Bedenkatua izan bedi haren sortze santu eta garbi-garbia. Bedenkatua izan bedi haren jasotze zoriontsua. Bedenkatua izan bedi haren jasotze zoriontsua. Bedenkatua izan bedi Birjina eta Ama den Mariaren izena. Bedenkatua izan bedi Birjina eta Ama den Mariaren izena.
Bedenkatua izan bedi, haren senar oso garbi Jose santua. Bedenkatua izan bedi, haren senar oso garbi Jose santua. Bedenkatua izan bedi, Jainkoa bere aingeru eta santuetan. Bedenkatua izan bedi Jainkoa bere aingeru eta santuetan. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela Jainkoa guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte Jaunaren bakea